Balorazio oso positibo egiten, no? 12 urte eta erdi indit profesionaletan. Azkenengo 9 urteak gola inditut 9-10 estelarra jogatzen. Pena bat egin gaitu nahiz pixka, porque txapel importantik ez datea. Pare bat final jogot ditut, baina galdu ditut finalak. Baina generalia nire karrera neko positiboa egin dira. Kiro guztiak futbola hasi, danak krisi handia pasatzen da, erremontiare bai nahiko momentu txarra pasatzen da. Eta momentu eta jatua, lana eta remontia ezin ditut ondo konpaginatu. Eta erdizka nahi joetezin gauzak, eta hor nahi joet, 12 urte eta gero maila nahiko altu baten utzi, baina utzi ez ibili arrastatzen ibili baino.